Eta zein da? Hori, zein da? Zetzeate gogoratzen? Gaur segun da. Asteazkena. Eta asteazkenetan? Kolpez kolpe, bueltan da! Ezagutu ez den Lehorte garaiak bere horretan jarraitzen du eta azken egunotako euritanta apurrak ez dira aski izan iturburu edota urtegi batzuk elikatzeko. Ipar Euskal Herrian esaterako Lehorteak segitzen badu ure edangarria zalantzan izan daiteke. Horren aurrean Euskal Elkargoak 1.000 botila ur eskatu ditu behar izanez gero banatzeko. Hegoaldean berriz esako urtegia 15% dago beteta. Hori ala Bardeako lurren ureztatzea eten dezake Ebroko Ur Konfederazioak eta Nafarroako gobernuak Lehortearen maila aktibatu du. Araban berriz nekazariek ere sufritu dute ur eskazia. Hala ondorioak sufritzen ari dira besteak beste. Zereal, ekilore, patata eta erremolatxa ekoizpenetan. Ordea Bizkaian Ur Partzuergoko kide ez izatearen ondorioak jasaten ari da Karrantza beitegien beharra asetzeko ur nahikorik ez duten herriak eta beraz ura Kantabriatik ekartzen hasi da udala. Temperatura altuek berri txarrak utzi ditu gurean. Zute bat piztu da Nafarroan Ezkaban. Larrialdietako langileak aireko baliabideekin astearte arratsaldean Ezkaban mendian piztutako zute bat itzaltzeko lanetan ari dira. Zutea mendi hegaletatik zabaltzen joan da eta Iruñeko Erronda eta Ezkabako tuneletarako sarbidea N121 errepidetik itxi behar izan dituzte. Iruñeko Errondaren kasuan PA30 zirkulazioa eten eginda Tarrabiako bidegurutzetik Artikaraino eta autoilarak sortzen ari dira. Suak ere kiskali du laborantza etxe bat. Eta liutan hemen ikusiko ditugu badira bi urginak Idortearen ondorioz egoera kezkagarria da Euskal Herrian, beraz sakonago helduko diogu laster Lehortearen gaiari. Izan ere lehenago bada bestelako gairik aipatzeko astearteko lorroburuetan. Arabako metalgintzako 25.000 langileek lanituna izango dute 2025 arte. Arabako metalgintzako sindikatuak eta SEA patronala akordio batera iritsi dira bart. Hala ere, ELA sindikatuak salatu du eman diren mugimenduak ez direla nahikoak. Guk berriz Ibai Intxaurrondo LAB sindikatuko kidearekin hitz egin dugu eta honek azpimarratu du aurrera pauso handia eman dela akordio honekin. Dagoeneko firmatu da Arabako metaleko aurre akordioa. Labetik garrantzi handia ematen diogu aurre akordio honi. Besteak beste, 2003tik metalean, Arabako metalean eragin mugatuko hitzarmena zegoelako eta 19 urteen ostean esan dezakegu berriro ere Arabako metaleko langileek badaukatela eragin osoko hitzarmena. Eta egun honek ere badu beste gai bat hizpide aldeko sententzia jaso du UGTek Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan udaltzain izateko lanpontxari jarri zion egitean. Gasteizko administrazio auzitegiak ebatzi du ez dela beharrezko euskarazko bebi maila egiaztatzea lanpontxa horretarako sarbidea izateko. Hala 2021eko deialdi publikorako oinarrien bigarren puntua baliogabetu du eta agindu bebi maila ez duten hautagai guztiak deialdian onartzeko. LAB eta ELA sindikatuak ordea erabakiaren kontra azaldu dira. Ekaitz Oianguren ELAko kidea eta Iñaki Ruiz LABeko kidea Bai hau, beste erazoa da eta gainera borrokatuko dugu gure esku dagoen guztiarekin euskaldunon eta euskararen eskubideak denak. La sindikatuak balorazio oso txarra egiten. Administrazio publikoaren eremuan euskararen erabilaren normalizazioa oztopatu nahi duen eraso larri bat dela uste dugulako. Izan ere sindikatu baten interes korporatiboek lagunduta berriz ere euskal hiztunon oinarrizko eskubideak zapalduak izango dira. Gai saltatuta hezkuntza legearen aurre proiektuak eztabaida eta zerrea piztu du berriz adostutako itunean jasotako bueltan bereziki. Hasiak dira alderdi politikoak, sindikatuak eta hezkuntza eragileak euren iritziak plazaratzen eta gaur gurean esaterako Koldo Tellitu ikastolen elkarteko lehendakariak iritzi du. Gure ustez hezkuntza akordioaren elementu esanguratsuenak bidean geratu direla egiaztatzen dugu. Lehenengo adibidea aipatu duguna.
Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren sorrera izandakoa, babes kritikoa emon genion, baina orain zaila egiten zaigu legearen zirriborroan zertan geratuko den jakitea. Ez dakigu Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoan sartzeko zeintzuk izango dira baldintzak eta zein izango da prozedura. Beraz, puntu honetan, hori egiaztatzen dugu. Beste adibide bat, guretzat ere oso garrantzitsua dena, Euskararen arloa. Euskal Hezkuntza Akordioan agertzen ziren berrikuntza interesgarriek ez dute islarik izan legearen zirriborroan. Bestaldetik Errioxako eta Arabako mahastien arteko gatazka okerrera joan da eta orain Errioxako Kontseiluak iragarri du upategien eta baita mahastien esklusibotasuna exigituko duela, bada auzitegiaren bueltan kritika zabala egin duenez. Baigorri Abra elkarteko presidenteak esanez, Kontseiluak hartu duen erabakia legearen kontrakoa dela. Lo que hacen es dejar en indefensión y discriminan de alguna manera a todos aquellos inscritos o dueños de viñedo inscrito en Rioja. Pueden ser viticultores o bodegueros con propietarios de viñedo. Realmente las condiciones de esos acuerdos lo que reflejan ir contra la ley de la libre empresa. Y ese es el mal realmente, que es plural y para todos aquellos que estén inscritos en el régimen de origen. Gorka Ortiz de Zaratik ikertzaile gasteiztarrak Taylor nomina jaso du Euskal Herrian. Sari hau jasotzen duen lehenengo pertsona bihurtu delarik, produkzio ingenieritzako nazioarteko akademiak aeronautika industriaren alorrean egindako ikerketa lan saritu du hain zuzen ere. Eta berarekin izan da Hamaika Telebistako lantaldea. Lortu dugu, domina bat lortzea, eta ibili gara 25 urte honen inguruan ikertzen hau lortu arte. Orduan, instituzio bezala oso lorpen garrantzitsua da guretzat. Eta Arabatik mugitu gabe, Gazte Klik-Klak argazki eta bideo digitalaren lehiaketarako deialdi berria martxan jarri du Gasteizko Udalak. Hiriburuan lan ikasten edo bizi diren 14 eta 25 urte arteko gazteek parte hartu dezakete, aurten argazkietan edota bideotan zoria da islatu behar den kontzeptua. Miren Fernández de Landa, Gazteria zinegotzi. Este concurso está destinado a jóvenes de entre 14 y 25 años que residan, trabajen o estudien en Vitoria-Gasteiz. Queremos hacer un llamamiento a todas las personas jóvenes con inquietudes artísticas que encuentren en la fotografía y el vídeo un medio de expresión. Eta lerroburuekin bukatzeko Gasteiztik Donostiara egingo dugu salto. Izan ere, gaur arratsaldeko 4:00 aurkeztu da Donostiako zinemaldiko zinemira atalean, 918 gau luzemetraia Arantxa Santesteban zuzendariak kartzelako egonaldiaz gordetzen dituen oroitzapenak jasotzen ditu obrak eta berarekin hitz egin dugu. Eguerdi honetan entzun nola aritu den biografia dokumental bat ere izan daitekeena. Orduan ikuspegia izan da memoria ariketa bat egitea, distantzia batetik abiatuta, eta pixkat artxibo horren ikuspegi nahi baduzu kritiko, sensible, alde askotatik begiratzea artxibo horri, ez baita gaurkotasunetik ere bai, eta gaur egungo nire ikuspegitik. Hori izan da pixka batea asmoa. Gabon, astearteko lerroburuak ala heldu diezaiogun egunak utzi digun argazkiari. Euskal Herrian inoiz ezagutu ez den lehorte garaiak bere horretan jarraitzen du eta azken egunotako euritan taurriak ez dira nahiko izan urtegi batzuk betetzeko. Udana Arbeo lankideak emango dizkigu xehetasun gehiago. Euri gutxi bero holde handiak, azken hilabeteotako eguraldia halakoxe izan da Euskal Herri osoan. Horrek erabat aldatu du bertoko paisaia eta egoera. Ipar Euskal Herrian esaterako Meteo France erakundaren arabera, Euskal Herrian aurten 175 gutxiago egin du euria, eta aurtengo uda izan da inoizko beroena. Horrek muturreko egoerara eraman ditu. Ildo horretan, Pirinio Atlantikoetako prefekturak krisi egoera ezarri du Ipar Euskal Herriko 95 herritan. Eta abuztutik zenbait neurri bete behar dituzte herritarrek. Hala nola baratzak ureztatzeko ordutegi murriztuak dituzte, eta guztiz debekatua da ibilgailuen edota etxe aurrealdeen, teilatuen eta bide bazterren garbitzea, etxeetako igerilekoen betetzea edo iturri publikoen urez hornitzea. Datozen egunak ere lehorrak espero dira eta
kezka zahartu dute udazkenan etorlitekena ere. Urreskasiaren ondotik, eurite handiak helduko badira uholde handiak ere gerta daitezkeelako. Egoera hain da kezkagarria Euskal Elkargoak ez duela baztertzen ur botilak erabiltzea. Hain justu 1000 ur botila eskatzea erabaki dute behar izan ezkero usanoa segurtatzeko. Izan ere behar bezala tratatzeko aski urik ez badago, Elkargoak edateko ur botila jarri beharko ditu herritarren eskura. Hegoaldean ostera esako urtegie 115 dago beteta. Ebroko Ur Konfederazioak ezoikotze jodu esako egoera, eta hornidura eta imari ekologikoa bermatuta daudela ziurtatu arren, ohartarazi du Bardeako nekazaritza lurren ureztatzea eten dezakeela. Urtegiaren maila 50 hektometro kubikotik jaisten bada. Uneotan 67 hektometro kubiko daudean bilduta. Irail bukaerarako edo urri hasierarako espero dute ureztatze kanpainaren amaiera, baina seguruenik murrizketak ezarri beharko dituzte euri faltagatik. Nafarroako gainerako urtegien maila apala da ere aurreko urtetako datuekin alderatuta, baina konfederazioak esan du normaltasun osoz funtzionatzen ari direla. Hala beteta dago Aiozko urtegiaren 48%, Itoizkoaren 29% eta Eugikoaren 60%. Testu inguru honetan Nafarroako gobernuak lehortearen maila aktibatu du, sektoreko eragileekin diagnostikoa adostu eta prezipitazio faltaren bilakera eta ondorioak aztertzeko. Hondakinak ere izpide izan ditugu gaurkoan, izan ere Gipuzkoak hondakinen kontsortzioak hondakinen transferentzia estazio bat eraikiko du Sasietako zabortegi zaharrean, Beasainen Sasieta osatzen duten 22 udalerriei emango die zerbitzua eta urtean 18.000 tona hondakin baino gehiago kudeatuko ditu. Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak hondakinen transferentzia estazio bat eraikiko du Sasietako zabortegi zaharrean, Beasainen. Instalazio horrek hiri hondakinak kudeatzeko zirkuitua amaitzen du, mankomunitateen bilketatik hasi eta zubietako instalazioetan tratatu eta berreskuratu arte. Azpiegitura hau Beasaingo zabortegi zaharrean kokatuko da, eta Lusaia Sasietako mankomunitateak laga du. Transferentzia estazioak inguruko 22 udalerriri emango die zerbitzua, guztire 72.000 biztanle direlarik, eta urtean 18.000 tona hondakineko volumena izango du. Gauzatzeko 2,5 milioi euroko aurrekontua du proiektuak, eta 9 hilabetean amaituta egotea espero dute. Sasietako transferentzia estazioko lehen harria mugarri garrantzitsua da, eta azpiegitura berri hau hilabete gutxitan egongo da martxan. Jose Ignacio Asensio ingurumen eta obra hidraulikoetako foru diputatuak gogorarazi du transferentzia estazioak bitarteko instalazioak direla, etxez-etxeko bilketa zerbitzuen eta birziklatzeko eta hondakinak tratatzeko azpiegituretara garraiatzeko zerbitzuen artekoak. Ildo horretan, zerbitzu homogeneoa bermatzen dute, mankomunitate guztietan berdintasun baldintzetan. Ostera gaineratu du Sasietako transferentzia estazioa dela Gipuzkoan hiri hondakinak kudeatzeko zirkuitua ixteko faltatzen azken pieza. Horiek ala Gipuzkoako hiri hondakinak kudeatzeko plan orokorrak aurreikusten duen 8. eta azken azpiegitura izango da Sasietako instalazio berri hau. Estas instalaciones evitan largos traslados. Ingurumenari begira EHUk eta Arantzadik egindako ikerketa batek ondorio argigarriak jarri ditu mahai gainean. Euskal Herriko 12-13 urteko gaztek naturarekiko interes altua badute ere, bertako fauna eta flora apenas ezagutzen dute. Oiana Barrutia zientzia irakaslea da eta ikerketan parte hartu duenetako bat. Ondorioak azaldu dizkigu. Debat erokiko dugu gai hori ez bezala, izan ere beste oso gai interesgarri bat topatu dugulako EHUk eta Arantzadik eginiko ikerketa baten ondorioz, eta diote Euskal Herriko 12-13 urtetarteko gaztek naturarekiko interes altua badutela bai, baina ezagutza oso urria, ez? Apenas ez dutela ezagutzen fauna eta flora bertakoa behintzat. Honi buruz hitz egiteko bat egingo dugu zuzenean Oiana Barrutiarekin, bera da zientzia esperimentalen didaktikako irakaslea eta ikerketan parte hartu duenetako bat. Kaixo, Oiana? Bueno, esan dugu, ezta? Naturarekiko interes handia, baina ezagutza urria, nola ondorioztatu duzue hori? Bueno, hurbildu ginen ikastetxe ezberdinetara, eta bertan 1000 ikasle inguru elkarrizketatu genituen edo galderak egin genizkie.
Eta galdetu genien, ia naturarekiko interesaik ote duten, eta zen mailataraino. Eta aliarzi ziguten, oso altua zela interes hori, ez da? Eta ondoren, galdetu genienean, zerrenda zitzatela 10 animalia basat eta 10 landare, orduan ikusi genitzun gabezia. Ikasleak ez dira gai 10 espezie zerrendatzeko. Batez ere, 3-5 landare ezagutzen dituzte, eta animaliak aipatzerakoan, batez ere, atzerrikoa diren animaliak aipatzen dituzte, eta ez bertokoak, Euskal Herrikoak. Eta orduan, ondorioztatu duguna da, naturarekiko interesa bai, baina ezagutza oso eskasa dela. Duzue ikerketan ere, nola baiteko deskonexioa, hitz hori ere aipatzen duzu ez, naturarekiko deskonexioa gertatzen ari dela gazteen artean, zein azalpen izan dezake honek? Zein, tarkatu? Anolako azalpen, bai. Bai, bueno, ingurura begiratzea besterik ez dugu, ez da, nola bizi garen gaur egun, ez gara gure arbasoak bezala bizi. Lehen bazegoen naturarekiko beste razio bat, landare mutat bizi ginen, baserritan, orain asko pisuetan bizi gara, naturara hurbiltzen gara aisialdira, eta ez antikan lehen gaiak lortzera, elikagaia botikak. Gure harremana aldatu da, eta batez ere gazteetan badakigu nola bizi diren pantailei begira, beste informazio iturri batzu dituzte, eta gaur egun diagnostikatuta dago Europa mailan edo herrialde garatuetan gazte eta pixka bat heldua galenotan naturarekiko deskonexio itzel badagola. Eta horrek azalduko luke agian inguruko espezien ezagutza murritz hori. Eta horrek zenolako ondorioak izango ditu gizartean hemendik aurrera, ez da? Izan ere gazteek horrelako deskonexioa, horrelako jakintza urria izanik ez, klima aldaketaren garaian, bizi garen honetan ere, zenolako ondorioak atera daitezke, edo zenolako erronkak planteatzen dira? Karo, asko entzuten dugu klima aldaketa, eta baina badaude beste arazo sozio-ekologiko batzuk, bai? Adibidez, biodibertsitatearen galera da bat. Askotan klima aldaketaren erekin eskuti doana, bai? Baina egunean baino espezie gehiago desagertzen dira mundu mailan. Eta kontutan izan, Euskal Herrian, agian ez dakigun arren, 300 espezie inguru mehatxatuta daudela orduan. Egungo gazteek ez badituzte ezagutzen inguruan dituzten espezieak, nola sortuko da beraiengan haiek babesteko grina bat? Bai, zeren ezagutzak normalean pizten du interesa, eta interesa horrek motibatuko du babeserako grina hori. Eta ezagutzen ez duenak ez duen ez babesten, eta gure lurraldean espezie asko mehatxatuta daudenez, nik uste den kezkagarria dela argazkia, bai, atera dugun argazkia. Ere ez da, bizimoduari begiratzea besterik ez dagoela, ez dakite emaitzak kezka bai sortu, baina ez dakite harritu zaituzteten ala esperotakoak diren handi batean. Beno, beste herriak garatu batzuetan ikusi dira horrelako bai. Esperantzat pitxin bagen eukan, agian Euskal Herrian Euskaldunok eduki dugun naturarekiko atxikimendu horren ondorioz, edo kulturarki dugun abizen asko euskeraz naturako elementuetatik datoz, esaterako. Eta gure esperantza zen, pixka bat baikorragoak izatea emaitzak, baina ez da horrela izan. Eta, bueno, mundu mailan ikusten ari den gauza bada, batez ere esan dudan bezala herrialde garatuetan, eta zerbait egin beharko genuke horri aurre egiteko. Mezu horri helduta agurtuko gara, Oiana Barrutia, eskerrik asko gaurkoan gurean izatagatik, eta horixe oso interesgarria egin duzuen ikerketa, eta kontuan hartzekoa hemendik aurrera argi eta garbi, eskerrik asko. Zuei, agur. Ekonomia arlora salto. Espainiako gobernuak gasaren beza jaistea onartu du gaur. Hain zuzen ere, beza 21%tik 5%ra jaitsiko duen dekretua da ministro kontseilua. Honetsi duena neurria urritik 2022ko urtea amaierar arte egongo da indarrean, eta Hego Euskal Herritarrek 9 euro inguruko merketzea izango dute gasaren fakturan. Aiara Durreta.
Espainiako gobernuak gazaren beza jaistea onartu du, izan ere Espainiako ministroen kontseilua bildu da eta gazaren beza 21%-tik 5%-era jaisteko dekretua onartu du. Urritik aurrera indarrean egongo da neurria, Pedro Sánchez, Espainiako presidenteak irailean iragarri bezala. Alberto Núñez Feijóo Alderdi Popularreko buruak eskatu zuen neurria inflazioaren albo ondorioak gutxiteko asmoz. Baina zenbateko merketzea izango dute gazaren fakturan Hego Euskal Herritarrek. Okuren kalkuluen araberan 9 euro inguru aurreztuko dituzte. Hori bai, beza jaisteak eragina izango du Espainiako estatuko kontu publikoetan. Maria Jesus Montero, Ogasuneko ordezkarien ustez, Espainiako estatuak 150 milioi euro ordaintzeari utziko dio. Bian bitartean, Iberdrolaren mozkinek gora egin dute 2022ko lehendabiziko hilabeteetan eta 2075 milioi euroko irabazi garbia izan du. Enegaz enpresak berriz, 215 milioi euroko irabazia izan du. Bada enpresen mozkinek gora egin dute eta kontsumo prezio indizeren igoerari aurre egiteko asmoz, elektrizitatearen eta gazaren beza jaitsi ditu Espainiako gobernuak dirukutza publikoen murrizketan eragingo duena kalegia. Gauzak horrela, krisiari aurre egiteko neurriak aurkeztu ditu Barte Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako Kontseilu Ekonomiko eta Sozialean labek. Neurri horien xedea da aberastasuna banatzea eta eredu sozioekonomiko berri baterako trantsizioa biaraztea. Horrez gain sindikatuak Kontseiluaren premiazko bilera bat eskatu. Krisi ekonomikoari eta sozialari aurre egiteko neurriak aurkeztu ditu lab sindikatuak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako eta Nafarroako Kontseilu Ekonomiko eta sozialetan. Alde batetik, eredu ekonomiko eta sozialan transizio bat ireki beharra dago, bizitza erdigunean izango duen eredu bateranzko transizio ekosozialista eta feminista garatu beharra dago, non etekinak ez diren izango lehentasuna izango dutenak, baizik eta herritarren eskubideak eta herritar guztien bizitza duina. Eta beste alde batetik, dagoen ondasuna denon artean banatu beharra dago. Banaketa politikak ezarri behar dira, enplegua, lana eta ondasuna banatu beharra dago. Horrez gain, labek Hego Euskal Herriko Kontseilu Ekonomiko eta Sozialei premiazko bilera bat eskatu dien. Gaur hemen Kontseilu Ekonomiko eta Sozialaren premiazko bilkura eskatzeragoaz, Nafarroan ere bai, eta Kontseilu Ekonomiko eta Sozialean gure ustez aztertu beharko ziren zeintzuk diren neurri egokienak egoera honi aterabidea emateko. Trantsizioko sozialista eta feminista gauzatu eta ondasuna banatzeko neurriak izeneko txostena da aurkeztu dena eta 4 ataretan dago banatuta. Lehenik eta behin enplegu politikari eta zerga politikari dagozkion neurriak, erosmen ahalmena bermatzeko, langileok ere, langileon errentak babesteko. Bigarrenik, zerbitzu publikoak, pentsio publikoak eta prestazio publikoak babesteko eta garatzeko planteamendua. Hirugarrenik, transizio ekologikoa, planteatzen dugu langileon oinarritutako transizio bat beharrezkoa da, eredu aldaketa bat beharrezkoa dela. Eta laugarrenik, hori guztia Euskal Herrian bideratzeko estatu tresnak aldarrikatzen ditugu. Bestalde, krisi ekologia ere izpide izan du labek eta politikari neoliberalen erabaki ekonomikoek eta klima krisiak geroz eta lotura estuagoa dutela nabarmendu dute. Lan gatazketan aipatu dugu lerroburuetan ere Arabatko melztalgintzako 25.000 langilek lan ituna izango dute 2025 arte. Lab, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek hitzarmena egin dute SEA patronalarekin. Elakordea uko egin dio akordiorako oinarriari esan duenez gabezi handiak dituelako. Mahai negoziatzailea berriz batu zen eta SEAk patronalak proposamen berritua ekarri zuen. Sindikatuek adierazitako puntu batzuetan mugimenduak eman arren ez ziren nahikoak izan eta berriz elkartu ziren arratsaldean bilera batean. Azken bilera horretan lab sindikatuak bere afiliatu eta delegatuen berrezpenaren falta aurreakordioa erdietzi zuen. Ematen diogu langileek, metaleko langileek ez dutela galduko erosalmenik hitzarmenak irauten duen bitartean. Honetaz aparte, kontuan hartu behar dugu ere, metaleko langile bat lan istripua jasaten balin badu lehenengo gunetik ehuneko osagarria jasoko dituzkela soldata errealetan, eta horretaz aparte ultraaktibitate klausula, inaplikazio klausula eta beste bat eduki.
Gauza korrela, LAB, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek hitzarmena egin dute SEA patronalarekin eta Arabako metalgintzako 25.000 langilek lan ituna izango dute 2025 urtera arte. LAB sindikatutik azpimarratu nahi izan dute lortu dituzten aurrera pausoak. Esan bezala labetik arro gaude egindako lanagatik, egindako bideagatik, arro gaude estelako aurtengo kontua, 2 urte daramagu dinamika ezberdina proposatzen ekin bideak eginez eta edukiak plazaratuz, eta argi daukagu hau gabe, dinamikoak gabe, zinezko izango zela iritsi garen lekura. ELA sindikatuak berriz uko egin dio akordiorako oinarriari. Sindikatuaren aburuz SEA patronalaren proposamenak ez du KPI bermatzen, eta dioenez proposatutako hobekuntza eskazak gutxiengo batentzat dira. Eusko Jaurlaritzak helegitea jarriko dio Gasteizko administrazioarekiko auzietako bigarren epaitegiak astelehen honetan kaleratutako ebazpenari. Ebazpen horrek arrazoia ematen dio UGTeri eta ahalbidetu egiten du euskarazko bebi mailarik ez duten izangaiak Euskadiko udaltzaingoen lanpoltsan sartzea. Bingen Zupiri Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak berretxe egin du gobernu bileraren ostean emandako prentsaurrekoan errekurtsoa jarriko dutela. Hala gogoratu du 40 urtetan zehar euskarari buruzko hainbat dekretu onartu direla tartean euskararen erabilera normalizatzeko dekretua eta hor irizpide batzuk ezarri zirela orain ezagutu den epai honek ez du aintzat hartzen 40 urteotan gure administrazioetan egin den bidea azaldu du. Eta istapagoitzi behitzea hasiko dira, segidan sartuko gira zendakoez giroan. Sententzia honek ez duela aintzat hartzen 40 urtez gure administrazioetan egin den bidea eta horregatik hartuko dugu errekursoa aurkezteko erabakia. UGTek Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan udaltzain izateko lanpoltsari jarri zion helegitean aldeko sententzia jaso du. Gasteizko administrazio auzitegiak ebatzi duenez, euskarazko B2 maila ez da beharrezkoa egiaztatzea 2021eko lanpoltsako sarbidea izateko. Beraz, erabaki horren bidez, deialdi publikoan B2 maila ez duten hautagai guztiak deialdean onartu beharko ditu. Euskadi Irratian, Raúl Arzak, UGT sindikatuaren idazkari nagusiak, uste duenez, 45 urtetik gorako langilei, salbuespen gisa ez lieke hizkuntza profilik eskatu behar. Irratian ere Eusko Jaurlaritzak baieztatu du helegitea jarriko dio gaur kaleratutako ebazpenari. Euskalgintzaren kontseiluak gogor salatu du ere Gasteizko administrazio auzitegiaren ebazpena. Horrekin batera, sindikatua ez dator bat ebazpenarekin eta salatzen du erabakiak euskaldunen hizkuntza eskubideak murrizten dituela. Euskaraz lan egiten eta hartatua izateko eskubidea urratzen dituelako. Bateratu edo lanpoltsa bateratu honek ere ez dituela euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatzen. Eta hemendik elatik eskatzen diguna da gure udalei, eusko jaurlaritzari ere, gure udalei bakoitzak bere propioak egin ditzala lanpoltsa propioak, hori bakarrik bermatuko baita Txeko pilotari bat, beraz, hamasei urte dituena, eta berak ere sariak badituena. Gure ustez, euskararen normalizazioak herri akordio zabalak behar ditu. Horretarako, administrazioaren inguruan aritzen garen eragileen arteko aliantzak fundamentala dira. Eta nolabait denon ekarpena ezinbesteko izango da arazo larri honi irtenbide emateko, ezta. LAB sindikatuak herritarrekiko hurbiltasun eta integrazioan oinarritutako tokiko polizi eredu bat defendatuko du. Eta horretarako besteak beste udaltzen euskaldunak behar ditugu. Herritar guztion hizkuntza eskubideak errespetatuak izan daitezen. Sententzia eman duen epaileak otsailean Laudioko udalean langile bat berriz onartzeko agindua eman zuen euskara munduko 5. hizkuntza zailena zela argudiatuta. Arazo teknikoak izaten ari gara, beraz, tartetxo bat eta berehala gaude buelta. Hamaikak aukerak eskaintzen ditu.
eman aukera Hamaikari. Aukeran, Hamaika. A ver. Bueltan gara berriz ere, eta hezkuntza itunarekin jarraiki, Koldo Tellitu ikastolen elkarteko lehendakaria entzun dugu lehenago, baina aipatu bezala ez da zerre agertu den ordezkari bakarra. Besteak beste, Steilasek salatu du sare pribatuak irautea dela aurkeztu duten hezkuntza legearen xedea. Era berean, uste dute hezkuntza legearen aurreproiektuak euskara ez duela erdigunean jartzen eta segregazioari aurre egiteko ere ez dela balekoa. Gaur gainera, ELA sindikatuak prentsaurrekoa egin du auziari heltzeko eta azaldu duenez, aurreproiektuari alegazioak aurkeztuko dizkio. Era berean, sindikatuak iragarri du hezkuntza arloko lan baldintzak adosteko mahaia osatzeko eskatuko diola Jaurlaritzari. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen aurreproiektua argitaratuta, urriaren 14 arteko epea dute eragile eta sindikatuek ekarpenak egiteko. Erreakzio sorta eragindu zirriborroak eta hainbat eragile eta sindikatuk dagoeneko zirriborraren funtsa salatu dute. Horrela, LAB, ELA eta Steilas sindikatuek iragarri dute alegazioak aurkeztuko dizkiotela hezkuntza legearen aurreproiektuari. Bada, Steilasen ustez zirriborroak hutsuneak ditu eta sindikatuak gaineratu du gainera, Jaurlaritzak publikoa erdigunean jarriko duela errepikatu horren, hezkuntza sistema privatizatu nahi duela agerikoa dela. Sistema dualak sortzen dituen arazoa konpontzeko, horretarako entzun ere behar dugu lege bat, horrek sortzen duen segregazioa konpontzeko nolabait, eta horrek dauke jatorria sistema dualan, sistema publiko-pribatuan. Orduan, lege honek hori egin beharrean egiten duena da, nolabait finkatu zuritu, ez? ELA beraldetik prest agertu da egingo dizkion ekarpen inguruan Eusko Jaurlaritzarekin nahiz Eusko Legebiltzarreko alderdikidekin eztabaidatzeko. Hori bai, negoziaziorik ezean, ELA prest dago mobilizatzeko eta grebara joateko. Horrez gain, eskaerak bideratzeko eta adostasuna lortzeko lan baldintzei buruzko mahaia osatzea proposatuko dio ELAk Jaurlaritzari. Sindikatuak alegazioak aurkeztuko dizkio lege aurreproiektu honi datorren hilabetean, eta ELAren eskaera nagusienetako bat izango da lan baldintzen mahai baten osaera, sindikatuen eskaerak eta sindikatuen eskabideak bideratu ahal izateko. LAB sindikatuak bestalde prentsa ohar bidez aurreratu duenez, aurreproiektuak ontzat ematen du euskal hezkuntza sistema propioa egituratzea oztopatzen duen esparru juridiko politikoa eta ez du planteamendurik Euskal Herriko hezkuntza sistema burujabean urratsak egiteko. Esan bezala, beraz, Koldo Tellitu izan dugu elkarrizketatu nagusi gisa Eguerdiko magazinean eta atzera pausotzat jo du hezkuntza legearen zirriborroan jasotakoa. Bere hitzetan, titulartasunaren dikotomia publiko-pribatua berreskuratzen da eta horrez gain, Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoan sartzeko ikastetxeek bete behar dituzten baldintzak eta prozedurak ez dira agertzen. Zein hezkuntza sarelarako da legearen zirriborroa onuragarriagoa, ezta? Denbora daramagu ezaten egungo dikotomia publiko-pribatua gainditu behar dugula. Gure ustez nahi eta behar dugun hezkuntza ereduaren inguruan adostasun sozial berri bat eraiki behar dugu. Zein da gure herriak behar duen hezkuntza eredua eta zein da horrek eskatzen duen sistema. Egin dezagun indar berezi bat, galdera honi erantzun bateratu eta komunitario bat, ezta? Eta erantzun hori legean jaso dadila. Uste genuen, lege hau lehen urratze izan zitekela hezkuntza sistema propio baterako transizio sakona aurrera eramateko. Hezkuntzan akordean jasotakoak ilusioa piztu zigun, baino legearen lehen zirriborroa jasotakoa atzera pausoa iruditzen zaigu. Baino ezin dugu aukera hau galdu euskal hezkuntza osatzen dugun eragileok, oraindik badago denbora eta aukera. Elkarlanean legean norabide egokiagoan jartzeko. Hau da, hezkuntza sistema propioa lortzeko urratz bat izan dadin. Ezin dugu ahaztu lege hau epe luzerako legea izango dela eta hezkuntzaren etorkizuna
baldintzatuko duen testua izango da. Gure aldetik, eraikitzailean egingo ditugu ekarpenak, eta bai, ausardiak izan behar gara. Ausardia eskatzen dugu Eusko Jaurlaritzari, alderdiei, sindikatuei, beste hezkuntza eragileei. Bestela, ez dugu aurrera pausu bat emongo gai honetan. Segregazioari dagokionez, Tellituk aipatu du hezkuntza itunean jaso zela eskola segregazioaren aurkako itun bat lortuko zela. Hezkuntza itunak jaso zuen itun hori lortuko zela hezkuntzako hainbat eragilerekin eta hori guretzat garrantzi handiko elementua dela adierazi du. 2023an eskola segregazioen aurkako itun bat lortzea eta itun hori lortzeko hezkuntza eragileekin elkarlanean aritzen, ni uste garrantzi handiko elementu da. Guk askotan esan dugu, inklusioa herri apostu bat dela, eta herri bezala gaur egungo goera ondo aztertuta erantzunak eman bertugu. Beraz, hitzarmen hori guretzat klabea da. Bitartean, hor daukagu ere, lehen aipatu dut planifikazio dekretua, orain daukagu ere kasu honetan onarpen dekretua, eta klaro, azkenean legean ez den agertzen, zehaztapen hori ez den agertzen legean, azkenean dekretu horietan agertu beharko dela. Gaurkoan ere solasean aritu dira Carmelo Landa eta Maialen Ferreira Eguerdiko magazinean eta Landak hezkuntza legearen aurreproiektuan konkrezio falta sumatzen du, entzun. Bai, konkrezio falta dago, baina nik uste hori baino gehiago ere badagola, hau da, begira, duela egun gutxi izan nuen eztabaida honen inguruan beste komunikabide batean, beste telebista batean, da, han bertan zegoen Jokin Bildarratz ere, ez da, eta, bueno, azaldu zituen bere ideiak eta bere konzeptuak, eta nik uste hemen dagoela arazo oso larri bat. Nik benetan diote ez dut uste, Koldo Tellituk planteatu du galdera bezala, edo hipotesi bezala, nik ez dut uste oinarri horietatik euskal hezkuntza sistema baterantz bideri dagoenik. Ez dut uste, eta zergatik ez dut uste. Nik uste dut oinarrizko kontzeptuetan akatz larriak daudelako. Oinarrizko kontzeptuetan. Da esplikatuko dut albezain labur. Begira, lehenengo dago euskarari berari eman nahi zaion tokia eta esaten dena, ez da, euskara ardatz izango duen sistema eleanitza. Eta orduan, bi hizkuntza ofizialak aipatzen dira, eta gutxienez beste atzerriko beste hizkuntza bat. Bueno, eleaniztasuna, zer da hori? Lehen elebitasuna zen, orain arte elebitasuna zen, da ikusi dugu ze emaitza daukan. Elebi horietatik, egoera ez da orekatua, ele bat inposatu egiten da, gaina nonde da konstituziotik, Espainiara inposatu egiten da, denok jakin behar dugu inposaturik Espainiara, eta aldiz euskara ez da proposatzen derrigorrezko ez da Euskal Herrian ere. Orduan, ez dago elebitasunik. Eta orain, eleaniztasun hori hiru hizkuntzatako orekarik egongo da, ezin da egon. Eta ez dinguru honetan, konstituzio horren menpe, Frantziako sistemaren menpe, ez dago berdintasunik, ze hizkuntza bat, kasu batean espainola, eta bestean frantzesa inposatzen dira. Orduan, euskara ez da ardatz izango. Eta hezkuntzan ikastetxe batean, ipintzen badare euskara ardatz, pausu bat eman eta ikasleek eskola atetik pausu bat ematen dutenean gaztelera etorriko zaie gainera, literalki, uholde edo tsunami bat bezala. Da hori gertatzen ari da. Orduan, euskarak galdu egiten du eremu guztietan, ze euskuntza ez dago isolaturik gizartetik. Ikasleak ikas dezake umetatik euskara, baina pausu bat eman esan bezala eta gaztelera tsunami bat bezala dator, gela barruraino eta jan egiten du euskara. Hori da egoera. Orduan, egoeraren kontra hitz politak esateak ez du balio. Hemen kontzeptu benetan erratua dago. Eleaniztasuna, gero aipatzen da baita ere multikulturalismoa, orain modan dauden bi kontzeptua. Bueno, faltsua dira, iruzur bat dira hemen, zeren kultura propioa erratua ez dagoen bitartean, hizkuntza propioa erratua ez dagoen bitartean da, universala ez den bitartean hau da, hemengo herritar guztiek ezagutzen, ez dugun bitartean euskara, ez dago ez elebitasunik, ez eleaniztasunik, hori da trampa egitea kontzeptuekin. Da hori argi esan behar da. Ordan ja oinarrian dago akatz larri hori. Da gero esaten da, bueno, euskara ardatz. Bale, eta basoaz proiektura, eta ikusten duzu, euskara ardatz egin duten elementu nagusiak ahuldu egiten ditu lege honek.
hezkuntzan bertan ere zeintzuk lehenengo murgiltze sistema ahuldu egiten du, eta bera bidarraitzek esaten zuen, bueno, baina zer da murgiltzea? Gu murgilduko gara euskaraz, da gero beste bi hizkuntzetan ere bai, bueno, mesedez. Murgiltzea definizio argia dauka, da euskaran murgildu euskara universal bihurtzeko. Bat, bi, ikastolak. Zerbait izan bada gure historia hurbilean euskal hezkuntza sistema batera hurbildu den zerbait egon bada ikastolak izan dira. Euskal Herri osoan kontuan hartu proiektu hau 3 probintzitarako da. EAE-erako, ez da? Karo, ikastolak, bueno, ez oraindik, ja, aspalditik, 1993 gertatu zen gauza bat. EAJak egin zuen aliantza bat PSOE-rekin, da PSOE-ko kontseilari ipini zuen hezkuntzak. PSOE-ko kontseilariak markatu zuen orain egiten ari dena. Esan zuen, hemendik aurrera ez da ikastolarik egongo dira bi sektore publiko eta pribatua. Eta ikastola disolbatu ziren horrela, ez da? Bueno, hori da gertatzen ari dena. Eusko Legebiltzarrak ostegunean emango dio hasiera lan urteari politika orokorreko eztabaidarekin. Eusko Jaurlaritzako lehendakari Iñigo Urkulluk mundu osoko ziurgabetasun egoera izango du hizpide eta testuinguru horretan lankidetzan oinarritutako gobernantzaren alde egingo du. Hain zuzen, akordio eta itun hitzak dira nagusi oposizioko alderdien artean ere, bakoitzak bere ikuspegi propioa du horiek garatzeko moduen inguruan. Artean Urkulluk ohar baten adierazi duenez gobernantza eraginkor baterako bideak horiek 3 mugarri izango dituzte: aurrekontuak, legegintza programa eta herri akordioak. Bada horietako batzuk hizpide izan ditu bart EAJaren Eusko Legebiltzarreko eledun Joseba Egibarrek, besteak beste, azken aurrekontu akordioa eta hezkuntza ituna. Guztion ona defenditzeko akordioa behar dira, eta ez arlo politikoan bakarrik, edo erakundeen artean bakarrik. Nik uste baita ere beste gizartean aktore nagusi diren, adibidez, sindikatuak eta patronalak ere akordioa lortu behar dituztela. Zatikan ekonomiaren zutabeak ikuitzen hasten dianen, akordioak eta konsensuak ezinbestekoak dira. Akordio asmo horiei erantzunez Bilduko eledun Maialen Iriartek Urkulluri eskatu dio argitzeko zer esan nahi duen herri itun esamoldearekin. Izan ere, Iriartek Euskal Estatu itunen beharra nabarmendu du. Halakoak lortzeko aukera guztiak baliatzeko prest agertu da helburua izanik subiranotasun handiagoa eskuratzea energia arloan, zerga sisteman eta zerbitzu publikoetan urratsak egiteko. Aurkezten diren aukera leiho guztiak baliatuko ditugu gehiengoaren interesak babestuko dituzten estatu itunak egiteko. Eta behar diren estatu itun guztiak bultzatuko ditugu herri hau egoera hobe eta esperantzako batera eramateko. Jakin badakigu ze realitateri aurre egin behar diogun. Eta ez dugula behar adinako erramienta suberanorik egoera horri modu eraginkorrean aurre egiteko. Subiranotasun gehiago izateak eskubide gehiago esan nahi du gure ikuspuntutik, behar dugun guztia guk hemen erabakitzea. Subiranotasun gehiago behar dugu guk hemen erabaki guztiak hartzeko eta guk hemen dauzkagun erronka guztiei erantzun ahal izateko. Eta 2017ko irailaren 20an Espainiako Guardia Zibilak 15 pertsona atxilotu zituen Bartzelonan urriaren baterako deitua zegoen Kataluniako autodeterminazio erreferenduma geldiarazi nahi zuten ala. Gehienak Generalitateko kargudunak ziren. Kataluniako gobernuaren bulegoak miatu zituzten eta atxiloketen berri izan bezain laster elkarretaratzeak egin ziren miaketak egiten ari ziren sailetako egoitzetan. Ekonomia kontseilariarentzako inguruan bildutako jendetza 40.000 pertsona ingurukoa izan zen. Data azpimagarria da herritarren mobilizazioagatik eta borrokak izan zuen oihartzunagatik ere bai. Contundentment, cert, però cívicament i pacíficament! I l'estat repressor entri dins del local de la CUP, com us podeu imaginar. Però el que encara volem menys és que us facin mal a qualsevol de vosaltres. Per tant, resistència pacífica.
Eta kultura Araban aipatu dugu lerroburuetan ere bai, Gazte Klik-klak argazki eta bideo digitalaren lehiaketarako deialdi berria martxan jarri du Gasteizko udalak. Gazte Klik-klak lehiaketaren 14. edizioa martxan jarri du Gasteizko udalak. Hiria argazkitan jasotzea proposatzen duen lehiaketa da, eta aurten argazkietan edota bideoetan zoria da islatu behar den kontzeptua. Gai iradokitzaile eta misteriotsu horren bidez, gazteek ustekabearekin topo egitea da helburua. Este concurso está destinado a jóvenes de entre 14 y 25 años que residan, trabajen o estudien en Vitoria-Gasteiz. Queremos hacer un llamamiento a todas las personas jóvenes con inquietudes artísticas que encuentren en la fotografía y el vídeo un medio de expresión. Irabazleek argazki eta bideo erakusketa bat sortzeko prozesuan parte hartuko dute tutoretzapean, 2023ko bigarren hiruhilekoan. Era berean, 300 euroko paribonua jasoko dute argazki eta bideo materiala erosteko bertako merkataritzan. Eta Donostian zinemaldiko zinemira atalean 918 gau luzemetraia aurkeztu da gaur. Arantxa Sante Esteban zuzendariak kartzelako egonaldiaz gordetzen dituen oroitzapenak kontatzen ditu bertan. San Estebanek azaldu digu gaurkoan gurean filma egiteko nahia eta beharra nondik datorren eta zer espero duen aurtengo zinemaldia. Entzun dezagun Leire Erregadas lankidearekin izandako elkarrizketa. Kezaldatu behar dugu orain eta kulturari atea irekiz, badakizue Donostiako zinemaldia ospatzen ari dela, eta Euskal Zinemaren gala egingo duten gaurkoan nain zuzen ere, 100 Flowers, La Maternal, daude aurreikusita, baita ere, Carta mi madre para mi hijo, Errobi, eta 900 eta 18 gau. Aipatu bezala, gaur arratsaldeko 4:00 aurkeztuko da Donostiako zinemaldiko zinemira atal horretan 900 eta 18 gau luzemetraia. Arantxa Sante Esteban zuzendariak kartzelako egonaldiaz gordetzen dituen oroitzapenak dira. Eta aurkezpenaren ondoren, solasteko tartea ere izango da. Pantaiaren beste alboan agurtuko dugu, eguerdion, Arantza? Kaixo, egunon. Aipatu dugu, ez da, espetxetik igarotakoak kontatzen dituzuela luzemetrai horretan, batzuk ere biografia dokumental bezala ere hartzen dutena. Zein ikuspuntutik jorratu duzu? Bueno, nire asmoa zen pelikula honen bidez, pixkate, bai kartzelatik gordetzen nuen artxibo gutun eta argazkien artxibo horri, bizitza berri bat ematea, ez? Eta pixkate hortik abiatzen da pelikula, baina, bueno, ez da gelditzen bakarrik horretan, kontua ez da bakarrik artxibo hori nolabait pelikula baten barruan sartzea, baizik eta pixkat artxibo hori garai batekoa, ez da, urte batzuk pasa ondoren nola ikusten dudan distantzia bat hartuta, ez? Orduan ikuspegia izan da memoria ariketa bat egitea, distantzia batetik abiatuta, eta pixkat artxibo horren ikuspegi nahi baduzu kritiko, sensible, ez dakit, alde askotatik begiratzea artxibo horri, ez? Baita gaurkotasunetik ere bai, eta gaur egungo nere ikuspegitik, ez? Hori izan da pixka batea asmoa. Eta mezurik bidaltzen aldu, 918 gau? Barkatu? Mezurik bidaltzen aldu luzemetrai honek? Mezurik? Bueno, nire asmoa ez da izan pelikula bat egitea mezu bat bidaltzeko, abia puntua ez da inbeste izan mezu jakin bat zabaltzea, naiz eta iruditzen zaidan, bueno, edozein sorkuntza, edozein ekoizpen kulturalak beti daukala irakurketa bat, ez? Abiatzen da nonbaitetik, ez? Eta zer esana dauka, ez? Edozeinan, edozein zera, ez? Pelikula kasu hontan. Baina nire asmoa ez da izan hainbeste mezu bat artikulatzea, ez da izan bandera bat altxatzea, gehiago izan da ustuketa ariketa bat, eta oso modu nahi bada xumean, kontatuta, eta nire asmoa gehiago zen galderak irekitzea eta ez hainbeste finkatzea mezu bat, edo moraleja bat, edo gehiago uste dut pelikulak irekitzen dituela galderak, nire ustez beharrezkoak diren galderak
pixka gatazka, bizizan dugun gatazka egoeran, eta bizizan ditugun bizitza oso politizatuetan eta militanteetan, galdera batzuk nolabait laguntzeko memoria egiten, laguntzeko gure leku politikoa pentsatzen gaur egunetik, gertatu zaigun guztiarekin, eta horretan ekarpen bat besterik ez da pelikula hau, ekarpen xume bat. Urtean zehar dagoeneko hainbat sari jaso ditu zure ikus-entzunezkoak. Gaurkotik edo aurtengo zinemalditik zer eramatea gustatuko litzaizuke? Pixka da nolabait etxera itzultzea, ez? Azkenean pelikulak egin du nazioarteko ibilbide bat oso luzea, hasi ginen iazko urrian. Martxoan estrenatu genuen Euskal Herrian punto de vista jaialdian, Iruñan, gainera nire hirian, eta orain, honea gatoz, ez, Donostira. Eta, polita izango da berriz ere pelikula etxekoen artean ikustea, baita ere zinemaldi honek dauka nazioarteko zona handia, eta orduan sala horretan egongo da ere nazioarteko beste ikusle mota bat, ez? Eta orduan niri alako paseak asko gustatzen zaizkit. Iruditzen zait nahazten direla hor ikuspegi asko eta pelikulari aurre egiteko modu asko, ez? Eta gero, importante izango da, irailaren 30an estrenatuko dugu aretoetan pelikula, sala ezberdinetan, eta orduan, pixka bultza txiki bat ere izatea espero dugu, ez? Aurtengo zinemaldia estrenaldiari begira. Hitzordu hori ere gordeta orduan. Arantza Sant Esteban, eskerrik asko gaurkoan gurean izateagatik eta oso ondo joan dadila arratsaldekoa. Bale, mila esker zuei, eskerrik asko. Hurrengo arte bai. Eta Nafarroan bilabetez itxita egon eta gero ireki ditu ateak Labasareak Iruñean irudi berrituarekin. Kilometroak 2022 urriaren 2an ospatuko da Ibarran, aurten Uzturpi ikastolak antolatuko dute Gipuzkoako ikastolen aldeko jaia. Eta Iruñara bueltan mugikortasun astea antolatu dute hilaren 19tik 24. Europako mugikortasun jasangarriaren astea ospatzen den honetan, Iruñako udalak berriro ere bat egin du ekimen honekin, bizi dugun larrialdi ekologikoak neurri eta aldaketak eskatzen ditu gure egunerokotasunean, eta bide horretan mugikortasunak berebiziko garrantzia duen heinean, aste honetarako programa aurkeztu du. Sandra Urra.
Mugikortasun jasangarria bizi dugun krisi ekologikoari aurre egiteko erronka bat da. Eta bide horretan aste honetan Europako mugikortasunaren astea ospatzen ari da. Eta Iruñako udala ere horretara batu da. Hirian zehar erabilgarri dauden garraio ezberdinak ezagutzeko helburua du. Eta jarduera anitzak antolatu ditu udalak aste honetarako. Esate baterako helduentzako bizikletan ibiltzeko hastapen klaseak eta nola ez bizikleta eta kotxe elektrikoen erabilera sustatzeko hitzaldiak. Ostegunean programari amaiera emateko goizean zehar 1500 ikasle aterako dira txirrindulaz hirian zehar ibiltzeko. Baina ez hori bakarrik, honekin erlazionatuta ere Iruñako udalak adierazi du emisio bazuko gunea bilakatuko duela alde zaharra, hala izan dadin arautzen duen legea bete nahian 2023 urterako. Convertir la ciudad en un espacio más saludable, menos contaminado, con menos ruidos, mediante la reducción paulatina de la circulación de vehículos contaminantes. Vamos a huir de medidas prefabricadas, copiadas de otras ciudades e implantadas en Pamplona sin tener en cuenta las diferencias entre una ciudad y otra. Visión clara de que la implantación será paulatina y de que las posibles limitaciones que se puedan implementar no van a afectar ni a vecinos, ni a comercio, ni a los servicios vinculados a la actividad económica del barrio. Eta musikan ertzainak taldea bueltan da. 1983 urtetik lehen aldiz bilduko dira haren kide klasikoetako 3 azken bira egiteko ordutik, eman izan dituzte kontzertu solteak, baina ez modu ofizialean. Azkena Gure Alde izena izango du birak eta irailaren 29an emango dituzte xetasun gehiago prentsaurreko batean. Eta berri honekin iritsi gara albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satzarian bihar arte.